Sopelako laurekin bat plataforma sortzeko arrazoia edo abia puntua topatzegu 2021 batean, garai horretan, kontestu batean, zeinetan Sopelan hainbat eta hainbat gatazke eman ziren udaltzaingoarekin, ustez ematen dira protesta ekimen batzuk ere Joko Aretoaren aurka, eta horien harira auziperatuak izaten dira, modu nahiko ilunean edo bitxian, 4 gazte, eta 5 urteko, ia 5 urtera luzatzen den prozesu baten ostean, argi ilun asko izan dituen prozesu bat, zeinetan hainbat aldiz eskatuen artxibatzeko, heltzen gara orain gauden puntura, zeinetan oraindik ez den epaiketa bat eman, baina auziperatu hauen gain bakoitzari 8 urteko espetxe zigorrak eta denera 112.400 euroko isunak eskatzen zaizkie. Auziperatuentzat oso prozesu luze eta kaskarra izaten ari da, oso prozesu gorabeheratsua izan delako lehenengo unetik eta koste psikologiko handiak eragiten ari dietelako. Bestetik, Sopelan gazteentzat oso aukera ona izaten ari da olako prozesu bati nola aurre egin ikasteko, eta gainera oso ikaskizun ona izaten ari da Sopela elkartasunez betetzen ari dalako. Epaiketaren data berriro atzeratu digute, eta azken finean ikusten ari gara, ia 5 urtetara luzatzen ari den prozesu judizial honetan, beste oztopo bat gehiago jarri digutela gainean oraingoan. Azken finean ezin dugulako ahaztu eta guk hainbestetan errepikatu izan dugu, ia 5 urtetara luzatzen ari den prozesu hau argi itzalez beteta egon dela hasieratik, Polizia Nazionalak atxiloketak burutu zituen egunetik bertatik, argia izan delako froga falta, birritan eskatu da artxibazioa epaitegien aldetik, fiskaltza prozesutik erretiratu da, baina hala ere ikusten ari gara, esperatu izkien zigorrak eta isunak, oraindik izugarriatu direla, eta horrek eta berriro eramaten gaitu adiraztera eta salatzera prozesu judizial hau benetan muntai polizial bat besterik ez dela, eta asmo bakarra dela kalte bat eragitea herrian eta 4 auziperatu hauei etorkizuna laguntzea nolabait. Epaiketari begira muntai polizial hau desmontatzera goaz eta absoluzioa borrokatzera. Absoluzioa ez den beste ezer ez digulako balio. Epaiketa hau bidegabekeri bat izan delako eta holako aurrekaririk ezin ditugulako onartu. Horregatik, ahalik eta indartzuen heltzeko epaiketara, behar duguna indarerako zaldi bat da eta herriak bere babesa adieraztea auziperatuei. Plataforma martxan jarri genuenetik pasaden denbora apur honetan, 2 izan dira gure helburu nagusiak. Batetik, auziperatuen absoluzioa ez lortzekotan beharko genuken diru guzti hori biltzeari ekitea, badaezpada ere, eta horretarako martxan jarri dugu batetik kanpaina bat, eta bestetik ere mertxan desberdinaren salmenta daukagu ere martxan momentu honetan, baina gure helburu nagusia hasiera batetik ere izan da, prozesu hau albezain beste sozializatzea, ezagutzera ematea, eta salatzea muntai polizial baten aurrean gaudela. Eta horretarako, elkartasuna biltzeko bitarteko desberdinak egiten ari gara ere, argazki desberdinak esutzen ari gara, baina azpimarratu nahi dugun moduan, gure helburu nagusia edo bada 31an hemen Sopelan egingo den mobilizazio horretan kaleak albezain beste betetzea eta elkartasunez adieraztea prozesu honen aurka gaudela eta ez dugula onartuko 4 auziperatu hauen etorkizunarekin etorkizuna hau deusestatzea. Aipatu dugun guztiagatik eta elkartasuna beharrezkoa dugulako, urtarrilaren 31an denok Sopelara. Sopelako lauekin bat!